Kaixo, gaur jarduera bat nola antolatu eta garatu behar dugun ikusiko dugu. Zure egunerokoan aplikatu ahal izango duzu, izan ekintza sozial bat edo aisialdiko jarduera edo proiektu batean. Lehenik eta behin, jarduera bat antolatzerakoan galdera hauei erantzun behar diegu. Zer lortu nahi dugu, nori zuzenduta dago, nolako ingurunea behar dugu? Behin helburua argi dugunean, ekintzak diseinatu behar ditugu. Zer material beharko dugu, zer metodologia erabiliko dugu, banakako lana bada, talde dinamikakoa, jokoak, denbora nola antolatuko dugu. Oso garrantzitsua da parte hartzaileak motibatzea. Honako estrategia hauek erabil ditzakegu. Sarrera interesgarri bat egitea, jarduera erakargarri eta parte hartzaile bat egitea, parte hartzaileak inplikatzea eta bakoitzak bere leku senti dezan. Jarduera martxan jartzen dugunean, kontuan izan behar dugu partaideen erreakzioa behatu eta moldaketak egitea, arreta maila mantentzea dinamika aldatuz, komunikazio argia eta giro egokia sortzea. Jarduera amaitzean ezinbestekoa da hausnarketa egitea, gure hausnarketa. Zer ondo atera da, zer hobetu daiteke, parte hartzaileak zer pentsatu dute. Hau izan da jardueren antolaketa eta garapenari buruzko nire azalpena. Espero dut baliagarria izatea eta eskerrik asko eta ondo izan.